Gaur Bizkaian onartu diren aurrekontuen aurrean hiru ohar edo hiru baieztapen egin nahi ditugu. Lehenengoz eta behin aurrekontu hauen negoziazio prozesuan Sabin Etxeak beto bat jarri du Euskal Herria Bildurekiko akordioi eta negoziazioari ere. Sabin Etxeak erabaki du eta ez Bizkaiko ahaldun nagusiak zeintzu izango ziren negoziazio honen markoak. Eta lehenetsi egin dira EAJaren interesak Bizkaitarron interesen gainetik. Eta horrela, ekiditu dute iazko akordio positiboa berrestea gure prestutasuna mahai gainean zegoenean. Bigarrenik, faktores berdinak direla medio, baina batez ere egondako aldaketa fiskalen ondorioz, porrot egindako erreforma fiskalaren ondorioz, Bizkaian ez daude behar diren baliabide nahikoak zerbitzu publikoak mantentzeko eta sustatzeko. Eta efektu praktikoetan, inflazioaren efektua kontutan hartuta, aurrekontu hauetan ez dago hazkunderik. Eta amaitzeko esan behar dugu, gaur alderdi ezberdinek, gobernua sostengatzen duten alderdiek aitortu duten moduan, aurrekontu hauen bizkarrezurra jarraipena da. Emotea jarraipena dagoeneko porrot egin duten politika publiko batzuei. Munduan transformazio egoera bortitz batean murgilduta dagoenean, uste dugu Bizkaian aurrekontuak beste elementu batzuk bezala eraldaketarako tresna moduan erabili behar direla aldaketa horiei aurre egiteko jendearen onurarako. Baina, zoritxarrez, Bizkaian politika jarraitzen du piloto automatikoarekin eta dagoeneko porrot egin duten politika batzuen jarraipen hutsean.